erron, Karima. Bueno, hemen nire gutura. Kaixo, Karima, hemen Arantxa, zelan zaude potxolita? Oso ondo, eta zu? Bilbotarra naiz eta ia ikusi zaitut zure lagunekin. Bilboko alde zaharrean, ea agurtzen zaitudanez egun batez, eta jaja, asko gustatzen zait zure atal berria, ea animatzen naizen, ara ez gauza berdinak egiten. Hasteko hemen erronka bat bidaltzen dizut. Bilboko Gran Via kalean mutilez mozorroturik burp. Saioaren abestia abestu behar duzu, megafono batekin. Lo. Askotan handik pasa behar dut lanera joateko eta egia esan. Erotasun apur bat falta zaio. Hori da, Karima, eskerrik asko eta segi ezezu horrela. Adarroto do, jaja, burp. Arantxa. Arantxa, eskerrik asko eta zure txako. Apa, Jokin, zure megafonoa nire etxean ahaztu duzu. Uzten didazu? Bai, eskerrik asko. Agur, musu bat. Ba, orain nire pezukideari oinetakoak hartuko dizkiot. Niki bat prestatuko dut. Prest naiz. Baina garrantzitsuena, paketea. Ba, prest nauz, oloi pasetzari. Arantxa, Gran Via nao. Hau, zure txako. Guazen. Zure txako, Arantxa! Erron, Karima! Karimak zure ideia erroenak egin alditu. Gutun bat bidale zaiozu. Karima Barkate, posta kutsa, 110 lau zazpi, lau zorzi, 0 zorzi, 0 Bilbo.